Azkeneko esprina egiteko eskaintza berri batekin agertu da gaurko itzaldian Pedro Sánchez, lehenengo ba horren balorazioa, ez? Nola hartzen duzu euskarako sozialistek? Bueno, gu Pedro Sánchez eta idazkari nagusia dauka Euskal Sozialisten babesa Ciudadanos akordioarekin, baina baita ere bilatzeko beste akordio berri bat gainontzeko alderdiekin, ez? Batez be Podemosekin eta Ezkerreko alderdiekin. Beharrezkoa da babes nahikoa eukitea bosketan eta hortarako, ba bueno, beste alderdiekin akordioa lortu egin behar da. Eta uste dugu, ba bueno, busti egin behar direla, ez? Ez genuke ulertuko Podemos alderdi popularra eta Rajoy blindatzea Moncloan, ez? Beste hilabete askorentzako. Podemosek orain arte bakarrik eskaini du, bueno, akordio formula bezala koalizio gobernu bat eta azken hartzen Bueno, nik uste dut hori ez dela izan behar eztabaidatzeko gauza bat, ez? Nik uste dut lehenengo politika hitz egin behar da, politikak adostu eta gero ikusi ze formulak egin daitezke, ez? Ze formula bat izan daitezke, izan daiteke, ba bueno, gobernuan sartzea eta gobernu koalizio bat egitea edo legislaturako akordio bat egin eta zuk legebiltzarretik babesa eman aurrera eramateko, ba bueno, lege berriak eta transformazio guztiak, ez? Orduan nik alde horretatik nahiko irekia utziko nuke momentu honetan behintzat. Hala ere, Ciudadanosekin ja akordioa sinatu eta eduki ondoren ja koalizio gobernuarena momentu honetan, aste honetan behintzat zinezkoa da, ez? Bueno, eske nik beti ikusi dut nahiko naif, ez? Podemosen proposamena, ez? Batean horrela buruz belarri sartzea gobernuan politikei buruz hitz egin barik, ez? Nik uste dut adostu behar direla zertarako nahi dugu gobernu bat, ze gauzak aldatu behar dira, ze gauzak egin behar dira, eta gero, ba bueno, ikusi daiteke nola kudeatu hori, ez? Baina lehenengo eta behin politikak hori Euskadin beti egiten dugu horrela, ez? Lehenengo paper bat ipini, papereari buruz hitz egitea, akordatu, eta gero, ba bueno, ikusten da nola moldatu hori, nola kudeatu.